Zer da Arartekoa? Arartekoa erakunde publiko bat da, Euskadin biztanlegoaren eskubideen defentsan ari dena. Bere betebeharra Euskadiko administrazio publikoek, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak, udaletxeak eta menpekoak zure eskubideak errespetatzen dituztela bermatzea da. Arartekoak inpartzialki jokatzen du eta bere helburu bakarra da instituzioen jokabideek pertsonen eskubideak ez kaltetzea. Arartekoaren esku hartzea doakoa da eta haren laguntza jasotzeak ez du kosturik herritarrentzat. Ararteko instituzioa pertsona batek zuzentzen du, Eusko Legebiltzarrak gehiengo zabal batez hautatua 5 urterako. Arartekoa ezin da egon inongo alderdi politikori lotuta, bere eginkizunen independentzia bermatzearren. Arartekoaren esku hartzea edonork eska dezake Euskal Administrazio Publiko batek bere eskubideak kaltetu dituela uste duenean, tartean prozedura judizialik ez badago. Arartekoak kasuari buruzko informazioa eskatuko dio administrazioari eta uste badu honen jokabidea ez dela egokia izan, aldaketa eskatuko dio administrazioari. Arartekoak bere kabuz, politika publikoak aztertu, behaketak egin eta iritzi soziala ezagutu ondoren gomendioak egiten ditu eta botere publikoei betebehar legalak jakinarazi egoera bidegabeak ekiditeko eta horrela administrazioak eskaintzen dituen zerbitzuak hobetzeko. Arartekoak eta Euskadiko gizarteak helburu berbera dute. Giza eskubideen errespetu osoa eta Euskadiko administrazioa egunetik egunera hobea izatea.